Gu baguez aurrerantza, geure gaurko zuzenekuegaz, bi elkarrizketa okinjuz, eta orain hirugarren araguez. Ongi etorri zen mongotxagu itxuki irrati zuzeneko honi, Josebari, Ortube elkartetik, eta berak apurbet kontakozku, zer dan Ortube, eta zetan da biltzien orain lanien. Hanek lehengo aurreko elkarrizketien sozer aurreratu dozku, sozer aipatu dozku Ortuberi buruz, bai ekeiz hau duz jakin, ahaldu nahi nien. Eguerdion alda esan ja Joseba? Bai, orain gauz eguerdion. Eguerdion, esker... Baskaldu bari gauza arratzaldion ezilik esan. Hori da. Eta bezkerrik asko elkarrizketa honetara hurbilduti gaitxik, eta denpora bat tarte bat hartuti gaitxik. Bai, gustura. Plazerra da geuretzako bebai, ze lehen aneri bezantzat, azkenien Bermioko, hain bermiotarra dan proiektu bate balori emitzie gaur egun ez da inarreza, ez? Ze, kanpoko erreferentzia asko dauz, eta kanpotik erreferentzia asko jane itzen dozku, ez? Gaur egun ganera oso zuzenien, sare sozialatatik, telebistatik, irratiti bebai, ez? Bai oso garrantzitsue da, bertoko nortasune eta bertoko kulturie ez galdutie. Eta horretan Ortubek lan handize dabil itzen, ezta? Ze oine oker espan hauen apurbet politxos hauzi ostaberi mitzen, ezta? Geure Ortube itxasontzize. Bueno, Ortube ontzize ondatu egin zen, 2016-en, oin behatzi urte. Berez, Ortube ontzize erosibanien udaletxiek Madalenetan ibiltzeko ontzi moduen ibilizan, eta hori izan, balio handiko ondare ikuspuntu batetik, baina ikuspuntu historiko batetik. Pentsaizu, Ortuben 1000 urteko esperientzize batunde dagoela. Bermio 11. mendien agertzen badaia dokumentazioen, geroztik, azkenengo 1000 urtetan egindan, akumulatu dan, esperientzize guztize labur bilute dau Ortuen. Zertan, ez bakarrik arrantza sistema, baina lehenengo eta behin, ontzize bera egiteko eran, egurrezkuen hor, teknologi bat eta jakitxuri bat sartunde da. Jakitxuri hori galtzen doa, ondino gai izango liratike hemengo astilerokuek, ontzi holakuek horrelako itxasontzi bat egiteko gai bai izango liratike ez, baina inok ez dago enkargaten horrelako embarkaziorik. Orduen, zuk gure baduzu zeure, ondare bat eta ezagutza bat eta bar, ontsa egonaz bizitak gidatzen, eta zer urteten dau? Horra bizitari datoz arrantzale batzuk eta eurek erakutzen dozkuen guri bebai. Orduan jakitxuri bedago. Jakitxuri hori universala da. Hau da, ez da bakarrik Bermioko jakitxuri, handik eta hemendik ikasitakue. Esplikatzen dugu Ortube hainbet influenzia hartun da dauz. Bai, iparraldekuek, bikinguen, ormanduen, tradizio nautikue, Baionan kokatzen danetik 9. mendien, eta gero Mediterraneotik bebai. Da bizen fusinue, non gertatzen da, Bizkaizen da Bermian. Fusinio hori oin 500 urte. Azkeneko 500 urtetan, evoluzio bat. Guzti hori esplikatzeko, zehazki, Ortube dugu, bertatik bertako benetako kontu bat, ez da? Ber egituratu, ber asmatu, ber eraikin, ez? Izan dako, tradizio horretan izan dako, emitxetako, da hori konservatu behar da, bai ala bai. Baina konservatzeko modua, biziri mantaitzeko erabili egin behar da. Ontzi bat ez da lehorrin egoteko. Hor karruen egongo da, denboraldi bat, baina gero itxosun ibili behar da. Gure erronka nagusize, 9 urtetan, hortarako dokumental bat egin dugu aurten. Bai, egitzi estrenatako ez da, aurten. Hori da, ikusgai dagoena, edonok ikusileke, bajatu
udaletxean dago Bimeoko elbide batetan, hemen QR-a, hemen bultzioen dago, gero eman gutzu zuzenien, eta hor, esplikatzen da, 9 urtetan egindako bierra, voluntaizuan bierra. Eta hori da, egintza, jente asko hasi zen, jente barrize sartu da, hortxe da. Jente bolondresa, ze garrantzitsue, bolondrez lana, ez da? Horako proiektu baten? Bai, hori da, hemen horako bierrak, gizarte zibiletik esaten dena, herritarren artetik urten behar da. Da denporie badaukazu, astize badaukazu, hor emoti denporie, gauze hona da, azkenean zuk komunidadeari emon bizazu, zeure denbora zati bet. Sare baten parte. Da, hori da, ekitza bat, non aberaztu entzen zara. Hori beharra etxen nik neuk, nagoenetik asko ikasi dut. Gaur bertan bai. Toriatase hiru marinel, azkenean gida teorikoan neu nintzen, baina eurik bihurtu dira. Euren talde guztiagaz azalpenak emoten eta detaileak azaltzen eta bar. Esan du lehen Iruretar arte dauzela bizitak idatue, gaur egun oso aproposa da hortu behontzi biziteteko, bai Bermiotarrak eta bai kanpotarrantzat. Eta ze garrantzitsu edan bai, Bermiotarrak ez dizenan tati be ikasti ez, azkenean zeuk esan zuen moduen, hau ez da proiektu bete Bermiotik eta Bermiontzako, sino Euskal Herri osuen okintzauen eragin da, ez? Bai. Olako proiektu batek. Berez hortuen egindak, bai bera ontzila. Eta gero Burzbaizer Etxebarria motorra, dana da Bermiokue. Ontzi honen, hortuaren beste berezitasuma dara, 100% Bermiotarra dela. Geurelez, 100% Bermiotarra. Hori da, hortube, dana, harri-harria da. Hori bakizu segetxik da, bai, ez? Autarkia denpora, frankismo denporan, itxitxe egon zen, da, hemen sortu ziren fabrikek eta danat berton egiten zen. Orduan, danat berton egineko ontzi bat dugu hortube. Baina gaurko bizitaldien estadistika, oin ez da izelan egongo da, baina Bermiotarrak ez diren personak gehiago pasadiez Bermiotarra baino, gaurko bizitaldia. Eta harrituen gara, Segoviatik talde forte bat, Mallorcatik beste 3, zera Logroñotik, harritxute ikusi dugu, kontxo, zelan, baita ere, Arrantzale museorekin lotute, hori dugu indartu. Okukamen Arrantzale museoa, Bermion, baliotzu edau, baina hortue uretan egon behar dau, eta uretarako jaio da, eta navegatzeko elemento ontzi moduan hori indartu behar da. Bada hau oin esan dakoen arire, orduen helburu esango lekide, eta horretan zauzi zuzen dute, hortube berriz ere uretara ontziratzeko, esaten da ezta? Eta bertan ze funtzio, museo funtzio beteko leki dau, bizitak idatue? A ber, esperientziak. Ze polite itxe? Gaur egunean, zuk edo nora zuzenien zer erakusten duzu. Sartun behar zara. Eta sartzen bazara, esperientzia bat bizi duzu. Eta zer izan behar daua hortuek, uretarako behar dauk, ontziak uretarako dauzelako. Eta lehenengo uretara joango da, eta gero bigarren helburua da itxasora. Hori da navegazioa. Bueno, hori apurtxu bete akaso, baina ez da komplikatua bez. Borondatioki eskero hori be lortu daiteke eta hori lortuko dugu, lortu behar duguna da, ez? Egia esan, deskertu behar dugu, bai Bizkaiko Diputazioak azkenengo 3 urtetan itunaren bidez, udaletxea urtu behontzian laguna elkartea eta Bizkaiko Foru Aldundia. Bizkaiko Foru artean hitzarmenak sinatu dira eta horrek azkeneko bultzada babes bat mondotzo. Bizkaiko Foru Aldundiak badekoz baserrizek, badeko burdinolak, baina kostan ze ondare dago, Arrantzale museoa.
Bai. Arrantzale museo Lehorrin dago. Eta gero daikozu Itxas Museun Bilbon. Baina, horko esperientzi be Lehorreku da. Orduan, Ortube, Bermiokue izanik, eta Arrantzale museoe lotuta, eman behar dutzu navegazioko esperientzia bat. Esperientzi bat. Eta bertan murgildu, Eta hori da sentitu, bai. Importanteena. Bai hezkuntza munduan, munduan, baita be jente osoari zabalduta. Eta bi, errepresentazioa, ordezkaritza bat. Bermeoko ordezkaria udaletxe izango da, zalantzabaik eta udaletxeko agintariek. Bai. Baina, Ortube izan behar dago, Europa guztien, kostalde guztien, urtero antolatzen diren, enbarkazio historikoen, enbarkazioen bilkuren ordezkari. Eta saldu behar dau, ez bakarri Bermeo. Bermeoko izango da Ortube. Bai, noski. Azkenean, proiektue izan behar dau baita ere Euskal Herrikoa. Bai. Euskadiko gobernuak hor sartun beharko dau. Ze Bermeo, Euskadi nagoenez, Euskadiko ordezkari ez di izan behar beti Lehorrekoak eta Lehorrean lan egiten da benak. Kostaldekoak, kostalde bat badago, eta sarritan Euskal Herria buruz berba egiten danean, Euskal Herriko historia eta bat, ahaztu egiten dugu itxas ikuspegia. Zu mapak esate baterako beti ikusiko duzuz Lehorretik idatzita, Lehorretik marraztuta. Baina itxasora urteten duzu nien, Lehorra zelan ikusten duzu. Beste terrestriek beste modu batera. Esplikazioa, zu itxasora zauzenean, ez zauz, seguru, movimentu zauz. Adaptaten zauz. Beti behar duzu egokitzen. Bueno, hori be Euskal Herriko parte bada. Eta erakundetan, guk erakutsi behar dugu, ezer izema da ekarpen handi bat, eta hemen gogoratu behar dugu berbiotar bat, Joan Akurio. Joan Akuriok, 16. mendean, 1524an, frogatu eban, matematikoki, biribile dela, eta distantziek zeintzu diren mundu osokuenak, eta bar. Bermiotar batek. Claro, Joan Akurio. Hor daukazue, transkribiduta museoan, hori be Ortube ontzi elkarteak opareitu eutzon museoari, epaiketa horretan zer ebazten zen. Epaiketan ikusi behar zen Molukak, handik ekartzen zen espezien isla horiek, portugesa edo kastillakoa da. Okurio kastillakoa dalako froga batzuk egoteko, berak hor, esaten da, kalkulu batzuk interesatuak egiten ditu. Esan gura dut horrekin, itxosuek konexio globala emoten dut. Eta sarritan hori astu egiten dugu Euskal Herria buruz berba egiten dugune. Eta Ortube ez da izan behar bakarrik Bermion proiektu bat. Ez. Azkenean Euskal Herriko, zukondo bota doztasun moduan, Euskal Herriko ikuspegitik ere erantzi behar dutzagu Ortuberi, eta izen behar da ordezkari Euskal Herriko. Ez bakarrik kostaldekoena, Euskal Herritar guztien hau ezik. Bai, azkenien Euskal Herri zentzako oso garrantzitsu esan da, bai ekonomikoki, bai sozialki, arrantza eta itsasoa, ez? Bai. Zuk begiratzen baduzu Bizkaiko da Gipuzkoako da Lapurdiko demografia, ikusiko duzu kostalde guztien bizi dela jente gehien. Oitu pentsatzen dugu, baserrizetan bizi da, ez. 16. mendetik geroztik, kostalden densidade itzela da. Hasi Pobeinatik eta amaitxu Baionan, herriz handi txikit, da Bermio, Kaput Bizkaia izan zen, 1622 bir arte, ez? Kaput Bizkaia horrek zeuze gaitxik zen Bizkaiko buru. Eta Bermio be, bai Bizkairako eta bai Euskal Herrirako erreferentzia izan da horregaitik. Arrantza oso potenti gaur egun, apurbete
bajatu de, bai, Bermeo flota asko eta oso handi zeokin jau, ez da? Bueno, gaur egunien globalizatu inge. Bai. Gaur Bai. egunien ja, hemengo itxosuek garbitzu hostien, gauzek esanen behar dira. Orain 100 urte, mila bederatzireun eta hogeita bostien, Asamblea Maritima Baska, batzar bat egin zen portu guztien ordezkarien artien, eta jakitxurunak. Hemen egon zen diputatu bat, Basterretxea, PNV-ko diputatua Espainiako Kongresuen, eta horrek ponentzi bat presentatuan Basterretxeak Asamblea Maritima Baska. Eta zein izan burruka orduan, orainen urte, arrastreruk eta bajurakoen artean. Eta arek izan, arrastreruko lan segitzen badabe, hemendik 100 urtera, ez da bezegurik, ez ostantzeko arrainik hemengo kostaldien aurkitzuko, eta gure arrantzari izun beharko dugu, beste non baitera arrantzan. Hori gertatu da. Garbitzu egin da. Gure kostalde garbitzute da. Ez? Eta ondo dau, beste ozeano batzutan arrantzan egitie, baina iraunkortasunean ere pentsatu egin behar da. Ze hemengo praktikak ozeano indikoan egiten badituzu, arrantza mundua, arrantzale munduko ez dakit arduradune bazara, zer erakusten dugu, danantzako maitzen da, enpresario ez dugu dirurik gero inbertsio barritxek egiteko. Iraunkortasuna, ez da gauza ekologiko bat, bizi iraupena da, zure negozioaren iraupena. Hemen, oin 100 urte beste izbatzukin hori ebatzi izan. Holan jarraitzen badugu arrantzatzen, arrastrerukin, garbitzuengo da, eta gure bizi iraupena amaitzuengo da. Amaitzu da. Hemen guek nondi da bizi. Bueno, beste lepo batzutan. Oso interesgarri ez dana. Egunero ikasten da zozer, eta gaur benetan Orzube eta arrantza eta itsasoaren munduko detaile eta ezaugarri asko ikasi dotez. Eskerrik asko. Bale ba. Joseba. Esto me itxon dino. Lasai. Tentzot urrungo arte. Lehen esan zuten moduen, irrati zeri buruz, pare bat galdera ingo txutez. Bueno, ondo. Eta, zuk, Zabal, zeukuzun moduen, zintxotasunez, erantzun, eta bertso bat gure bazun bota, aporta, hau Zabalik hauz. Ia. Itzuk irratia irailien bueltatu da, gupe, ostaberi minju politxo, edo zeiatu gara, eta horretan gabiltz, politxo imitzen, urrirarte proba moduen egongo gara, gaur zuzenien gauz lamerako tioskuen, eta zelan ikusten zu herri irrati libre hau berriz martxan imitzie? Bueno, nik herri irrati buruz, irrati librei buruz, sale izanaz, betidanik, eta baita ere ikerlari eta saiatu naz ikertzen hori da publikazioak egiten. Beira. Gero, Bidebarrita aldizkarian, badagoz Bilbo aldeko irrati libreen historia bat, eta gero Irati Agirrezkuenagak publikazio batzuk egin ditu. Bai, nire irakasle izan dakoa. Bueno. Unibertsitatean, begira, Irati. Iratiki idatzita dauko irrati librei buruzko, Loyola irratia eta garai hartako irrati libreen inguruan ikerketak, eta ezaguna jataz irrati libreen mundutxua edo mundua. Beraz, gertutik jarraitu duzu. Uste dut beharrezkoa direla. Ze beti esaten dugu askatasunek egon ez dauzela. Askatasunak praktikatu egin behar dela. Eta zu iritxe askatasunak gure duzu, eta pentsamentu askatasuna indarrean euki, indarrean ezin bizi, praktikan ipini behar dira. Horretik irrati libreak horretako praktika hori indarrean izateko instrumento ezin hobea da. Gaur egunean badagoz beste gailu batzuk, baina irratizek eukin deu egokitasun handiena segaitik ahosku dalako. Ondino berbaiten ez jaku doztu. Espero, ez ez? Baina geota gehiago, Jenti hori kantzeu intzen da berbaintzen. Behitxu, hori bera
joera barri bat, belaunaldi gazti hauetan ikusten duguna, ez? Baina ez gara kantza behar berbaitzen. Berbaitie osasuntzu da. Eta berbaitzeko entzunen bizu bai, horretik irrati entzutie beti da osasuntzua. Da nik zorizionak eboten dut zuet, lortu baduzue barriro hemen Bermioko irrati hau ataratzi aurrera. Eskerrik asko, zeure hitzek jasoingo duguz, eta lehen komentazu moduen, Ortube itxasuen egon bide, ez? Eta martxan egon bide, ez? Lehen esan duzu, oso politxo esan zu, irrati libre, itxuk irratia be, martxan egon bide, askatasune bermatuteko. Hori da. Ez? Aipamen honegaz bokatuko gaurko azkeningoko elkarrizketie, oso interesgarri izan da, Joseba, zeukuzunien irrati honetako atiek zabalitako zu, eta Ortubeko, jarraitzuko kontaktuen, emango dut zut, arduratuko naz, zui horko barri emote. Eskerrik asko, Joseba, hurrengora arte. Hurrengora arte, bai.